baina raparen munduan Labasos izenez ezagutzen didate. Daramat 20 urte baino gehiago rapeatzen, eta urte askotan, 10 urtetan, egon naiz Euskal Herrian emakume bakarra izanez. Badakizue, rapa eta hip hoparen mundua beti gizonezkoa izan dela, eta baina emakumeak gaude. Badirudi ez garela zizkitzen, baina hor gaude. Zuek rapa entzuten duzue? Bai. Eta zer entzuten duzue? Nola ezagutzen duzue? Guregea jaken irezake, olazean da, berriak dira txamak, poltsikuan, bezala ezerri taulanen ezkiluan, batean bazaki bestean beti, erregina, murkina, gainezina, zeleberdina, buruezina, bezake burkuina izu, ezkazalea, neka utan azkauta horren kontra buntzaka, dena zanda dago itzakate zorrean, da, tirakada, denokalakan, bizitzarak krakan, lokatzez betera, baina hemen bigarren urtean, zerga zuzen, zura segira, zerga zuzegin zure bizitzaz, ez egin bihar ni lanian, hau da, denbora, aurrera doa, zendatzen, azken duzun behin, agiekatzen, zerga jotak emartxak, tratatantza, balatzen erautza galanta, haumerezakara pagoaz etzaien kontra, emakume zarta, beti galean aurkituko nauzurantzan. Hori da, rapa egitea, eta ni ikasi nuen rapeatzen hola. Kabatien egito zailan, abasuketan gauz, ezan behar, egiko kontuak, historioak, engainak erretazutan daukato dela, eregea jaken irezaki, olazean damak, berriak dira tramak, poltsikuan, pertsona ezberdin taulan ezkiluan, batean bazaki bestean beti, erregina, burizkina, gainezina, zeleberdina, buruezina, botake burkina zu, horta zola da, neka utan azkauta hormen kontra buntzaka, dena zena dago itzak horre soberan da, tirakada, denokalakan, bizitzak krakan, lokatzez beteta, baina honen bigarren aukera, neka zuzen, zure begira, zerta zizegin zure bizitzaz, ezaiek bihar ni lanian, hau da, denbora, aurrera doa, zendatzen, azaldu duzun behin, agiekatzen, tratatantza, jotak emartzak, tratatantza, balatorek ezin galanta, haumerezan da, pagoaz etzaien kontra, emakume zarta, beti galean aurkituko nauzurantzan. Zenbat ideia gelditzen diren barne, momentua hause, bukatu indarrez, eutxi edure, biztuak elarrean, nasa alduz,
arnasa hartu, Tipitapa, tipitapa. arnasa hartu, tipitipita, Laka matraka eta paperria data, labazoak dautaka beti emakumezko rapan, ondo gutxak laban, itxekin dantzaka, nondik nora, Euskal Herria mapan, goitiberan lapan, handapan gora bera, bilatu asmatu zein den zure jarrera, haunire aukera, beti segi aurrera, kilometroak gora eta janazkan bekea, guztiak batera, apurku gatera, zabaldu legera guri indarra da bidea, bedura aztuta baizea, ideiak batuta bagoa eskalera, arnasa hartu, Tipitapa, tipitapa. arnasa hartu, arnasa hartu, tipitipita, Tipitipitipitapa. Iparo ratza dantza, jarraitzen dugu zantzan, poliki aurre egiten gara hilatzak, hitzak, gaitzak astinduz, hautsak, kanporatuz nahi, ez ditugun gauzak, altza, eratza, puta, gatza, zorginak gauz, beti nire zantzan, akantzak, zalantzak, lokatzak, iratza, alde bendik kanpora, urgita, altza, arnasa hartu, arnasa hartu, Tipitapa, tipitapa. arnasa hartu, tipitipita, arnasa hartu, arnasa hartu, arnasa hartu, tipitipita, aupa. Maiatza, Irunetik zagara, denbora pasatzen, patioan jolatzen, egoten gara euskaraz ikasten, euskaraz erremak asmatzen, labazu berko rapeatzen, biduruz ikasten, eta hitza bat hilatzen. Emakumea izanez, euskaraz rapeatzen, hori zeile izanez, 2015an nire publikatzen, eta hemen amaitzen da. Guk gara honenak sortzen rapak, ta zure etxera joaten gara, hemen eskolan ez dago ezen, itxiarekin rapak ikasten. Berriro, Geroago, maiatzak 18an labatzen rotzen da, kueto eskolara, eta azkenean rapa sortzera. Gauza hasi zen gaztelera rapeatzen, gero euskaraz ere zerrera zakatzen. Gero eta gehiago rapak egintzen, lehenengo emakumea rapak asmatzen. Gero rapak egiten saiatzen eta guk hemen ikasten. Rapak egintzen, iltxarrekin asmatzen. Gero txikidatik ikasten eta orain rapeatzen. Labazu bere bidea zabaldu digu eta beratzean eramaten digu.